Yeshua. Langileak bizi dugun egoera salatu eta alternatibak eraikitzeko egun nagusia da. Enpresa txiki, ertain eta multinazional erraldoiek zapaltzen gaituzte. Badirudi gazteok lan egitearen edozein baldintza onartu behar dugula. Baldintza horiek egon daitezken prekarionak izan arren. Lau pestagatik gure lan indarra, gure lan eskua, gure eskulana barkatu saltzera behartu gaudela dirudi. Baina gorkoan jai dute. Haientzak bai izango dela jai eguna. Kapitalismoak beti erakutsi izan du inbertsioak inteligentziaz egin behar direla, arriskua eta etekina kontuan hartuz. Bagaur, beste behin ere, egin dezakegun inbertsiorik onera egitera goaz. Gure kapitalaren eskulana, lan indarra, guretzako propio izango den alternatiba eraikitzeko inbertitzera goaz. Kapitalismoaren atzaparretatik ies egitera goaz. Hamarkadak daramazkigu gure aisialdia modu autogestionatuan kudeatzeko, antolatu eta borrokatzen. Bada garaia orain gure bizitzak autogestionatzeko. Azke izatera bidean beste pausu bat emateko. Badaukagu jakintza, badaukagu gogoa, badaukagu irudimena, eta garrantzitsuena, badaukagu determinazioa. Gaurdanik, produktzio eta kontsumo sare autogestionatuak sortzera goaz. Herritik eta herriarentzako sortutako sareak. Baldintza duinetan, oinarritutako sareak. Inork ez duelako gugatik egingo. Desobedientziaz, burujabetza. Borrokaren balioa eta aitortza aldarrikatzen duen eguna da. Langileok ez dugu ezer ospatzeko maiatzaren lehen honetan, baino badugu zertaz arro egon. Arro langileak garelako, guk ateratzen dugu Euskal Herria aurrera. Langilerik gabe ez dago herri bat aurrera ateratzerik. Beraz, langileria mespretsatzea, inolako mugari gabe zapaltzea eta gutxi batzuren mesedetan pobretzea hartu daitekeen biderik ankarrena da. Gobernuek hartu duten bidea hain zuzen ere. Herri honek ez du etorkizunik, pobrezia, prekarietatea eta bazterketa soziala bada,
langilei eskaintzen edota ziurtatzen zaion bakarra. Lotxagarria da entzutea hauteskunde testu inguruan errekuperazio ekonomikoaren diskursoa. Enpleguaren sorrera eta defentsa bihurtzen da ardatza agintari politikoen ahotan milaka lanpostu suntzite dituzten bitartean. Langileok ari gara lanpostuak defendatzen, lan eskubideen suntxiketari eta prekarietateari aurri egiten, lan eskubideak defendatzen enpresetan. Gaur egun, hitzarmenaren alde borrokan ari dira ambulantzietako langileok eta helduen egoitzetako langileok. Apirilaren 7tik aurrera, Movistarreko langileok lan prekarioaren aurka eta lan baldintza duinak exigitzeko greba mugagabean daude. Sektore publikoan murrizketa bortitzen auka enplegu suntxiketaren kontra eta lan baldintza duinen alde borrokan ari dira lanbideko osasungintzako eta postako langileok. Kalitatezko zerbitzu publikoaren alde borrokatzen ari dira. Murrizketen gainetik, zerbitzu publikoen kalitatea ziurtatzen duten langileak dira. Gora langile borrokalariak! Gora! Guretzat, maiatzaren lehen honek badu bere berezitasuna. Labek, 40 urte berri beti ditugula burutzen dugulako. Eta ez dugu izkutatuko. Arro gaude, 40 hauetan Labek Euskal Herrian egin duen borrokagatik. Askapena ekarriko digun bidean egin duen ekarpenagatik. Arro gaude, milaka eta milaka langileok Laben ikusi duelako zapalkuntzaren kontrako borrokatzeko tresna egokia. Gora Lab! Gora! Hauteskunde sindikalen epealdi trinkoan indartua atera da sindikalgintza abertzalea eta berezik indartua atera dena Laben eredu sindikala izan da. Azken laurteko epean herrialde guztietan gorantz egin duen sindikatu bakarra gu izan gara. Donostian ere indartzen ari gara. Gaur egun 146 delegatu ditugu. 122,40% dugu. Argi dago, aldaketa politiko eta sozialak aldarrikatzen duen sindikalismoa euskal langileak babestu dute. Testuinguru sindikalean Lab indartu eginda eta indar hori eredu sindikal berri baten mesedetan jarri nahi dugu. Kapitanaren ofentsibari aurre egiteko gai izango dena. Horregatik, ekintza sindikala indartzera eta berritzera goaz. Erabat zatitua dagoen langilekoarentzat erreferentzia bilakatzea eta alternatiba errealak eskaintzea da gure helburua. Laben erreferentzialtasunaren inguruan langileen berraktibazioa, kontzientzia kolektibaren berraktibazioa eta kohesioa bilatuko dugu, eskaintza eta proposamen argiak eginez. Indarrak bilduz, langileen interesen eta eskubideen defentsa eraginkorra egitea lortuko dugu. Baita ere, prekarietateari, pobretzeari eta individualizazio prozesuari aurre egingo diogu. Euskal Herriko egoerak denon parte hartzea eta eskuzabaltasuna eskatzen du. Asko gara eta indarra badugu kapitalari boterea lehiatzeko. Duintasuna eta justizia soziala ardatz izango duen eredua guk sortu beharko dugu, bestela ez baita sekula sortuko. Milaka euskal langile borrokalarien indarrekin lortuko dugu. Borrokarako jaio ginen eta bidea egiten jarraituko dugu euskal langile klaseak Euskal Herrian benetako alternatiba bat izan dezagun. Animo eta aurrera! Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora Euskal Herria sozialista! Gora! Gora langile borrokalariak! Gora! Gora Lab! Gora! Lurrean kondenatu zarela.
langile tristea Nekez ginen elkarganatu indazu albiristea Gertatuak ez du ardura jende esklabua jaiki Aldaketa datoz mundura norden herriak badaki Oro dura ala bihar izan dadin Internazionala pertsonaren adin Oro dura ala bihar izan dadin Internazionala pertsonaren adin Ugariak era Euskadi askatzeko Gerturik daukago dola bere alde zemateko Eusko udariak era Euskadi askatzeko Gerturik daukago dola bere alde zemateko Irrintzi bat entzun da Menditon torrean Guazen gudari danok ikurriñan atzean Irrintzi bat entzun da Menditon torrean Guazen gudari danok ikurriñan atzean Hora da!